Bera protagonistekin, egunon, Ibon, konta iguzu, nolako giro aurkitu duzu nor gaur estropada atari honetan? Egunon Mikel Baxarri eta egunon ikusentzuleo, balaxe da, arranpla inguruan ibili gara, eta esan daiteke, arraun mundua pixka bat harrituta dagoela, Orio zulo beltzean ikusita, eta Oriotarrei buruz esan, herritik autobuska galanta etorri dela, eta hamarrak inguruan, treneruak hemen, estropada eremuan, bueltatxo bat eman duela. Gainerakoan, horrezko txandako treneruei begiratuta, gehienak ja kontxari begira daude, eta nik uste dut gaur, azkeneko test garrantzitsua izango dutela, eta adi, treneruri gehienetan, Urdaibai ez beste treneruetan, aldaketa gutxi bai daude. Eta azkenik, aipatu, jendeak eskatuta zegoela gaur, itxaso handirik ez dago, baino haiziak frantzitik jotzen du, frantziparra dugu gaur, eta lehenbiziko kalea inoketzuen nahi. Ea ze gertatzen den, gaurko estropada honetan, 10:29 minututan izan da itxasbera, itxasgora, gero izango dugu, laurak eta 47 minututan eta marearen koefizientea 106koa altutxoa, gaur korronteak ere izango dira kontutan hartzekoak. Kaikuk 154 puntuz elkapenean, Hondarribiak 128, Urdaibaik bat gutxiago, San Juan gero 128rekin, hauek orezko txandan izango ditugu, Pedreña eta Astillero 117rekin, Tiran 112 atzoko garaipena handiaren ostean, zeruan dira galiziarrak, eta San Pedro 8. postu hori babestu nahian, 78rekin. Eta orain lanean, lehen txandan, Castro, Zumaia, Camargo eta Orio, eta Camargo eta Orioren artean dago hemen burruka handia. Egun erabaki horra hause da, zirt edo zart egin behar dute Oriotarrek, gaur aurretik sartu behar dira, Camargoren aurretik, eta gainera hortartean beste ontzi bat kokatu behar da. Horixe da giltza Oriotarrentzat, eta askoz ez ere giltza sorta handiagoa du Camargok. Camargo azken estropadetan txukunari da, Gabantxok asmatu du orain, eta argi dago hauek hasiratik saiatuko direla Oriotarrak parean izaten eta alba da atzean uzten psikologikoki hasierako burruka hori irabazteko Baxerri. Dudarik gabe benen helburu hori da, batenak aurre hartu eta mantentzea, besteak berriz aurrea ez ezik ere beste norbait tartean sartzea Orion kasuan, eta estropada polita, txanda guztiak badute beren berezitasuna, eta txanda honek hori du, jetxirako leku horien. Bandera txuria, lehorretik, eta itxasoko epaileren esko orain irtera gindua bandera gorria, behera. Hasi da beraz estropada, Castroko uretan, Razomarre, Hondartzaren parean, hortxe dira lautraineruak, Flavio Briga bandera da jokoan 13. edizioan, baina Orio eta Camargorentzat askoz gehiago ere bai. 20 garren segundua bete da, irtera beraz baliozkoa da, eta momentuz Castro, Camargo eta Zumaia parean, Oriok segundutxo bat galdu du hasierako minutu berdi honetan. Hau hasi besterik ez da egin, estropada luzea, gogorra, hori dugu gaur, Zumaiak ere zerbait galdu du, Orio rekuperatu da, eta Camargo eta Orio parean orain. Hortxe dira Oriotarrak, Oriotarren artean lehen esan dugu, Inigo Arruti eta Xier Kolina gaur hankeko lanetan, Libadaru ere barrura sartu du prestatzaileak, gogoratu Jose Luis Agirre dugu lantenatzaile eta bere laguntzaile Miguel Angel Izarralde altxerri azken estropada hauetan, eta aurreko lanetan gaur demoraldi osoan bezala Mikel Azkarate eta espaldan istriborretik Erik Aramburu atzo aurreko lanetan kokatu zuten prestatzaileek, eta orain leian nolabait demoraldi osoan izandako lekutik ari da. Eta gaur kanpoan Imanol Mujika eta Jon Elizarralde utzi dituzte Orioko arduradunek, bi aldaketa eta dantza, gero esan bezala ontzi barruan San Nikolas traineruan, gaur ere San Nikolas ontziarekin ari baitira Oriotarrak. Eta Gabantxok bestalde, gauzak ongi doazenean ez dela ezer aldatu behar dio lege zaharrak, eta horixe egin du. Ez da aldaketa bat bera ere. Atzoko gizonekin, atzoko tostetan, Kastanedo patroilanetan, hankekoak Bilar eta Kortizaz, eta hortan ari dira. Eta momentuz Castrok estropadaren burua hartu du, Orio segundo batera, Camargo bira, Zumaia ere bira. Orain Camargo hartu du aurrea, Camargo Orio hortxe parean dira, Zumaia ere bai, estropadaren buruan Castro. Eta Camargokoen tripulazio ikusi duzue, esan bezala atzoko egunetik gaurkora aldaketarik ez.
eta beti bezala aldaketa asko, Xanti Zabaletak egin ditu, Zumaiaren prestatzaileak, Patroia eta 5 arraunlari aldatu ditu, Hankekoak Jose Manuel Elortza eta Iker Peña, eta barruan dira baita ere Istriborren Josu Uranga eta Unai Zalegi, eta Erik Mendizabal ere sartu du, Patroilanetan Unai Osa, eta Zumaiari dagokionez beraz gaur aldaketa sorta, polita presiorik gabe ari dira Zumaiarrak, zaiotxo batzuk, aldaketa batzuk ere bai, Donostiako banderari begira, zerbait prestatu nahian, hauek egin beharrekoa ustailean egin zuten, bueno, ustailean ez, neguan egin zuten baserri, eta gero ustailean neguko lan horren fruitua lortu zuten Zumaiarrek. Bai, dudarik gabe, udaran eta oraingo emaitzak, hile eskutuan egin behar dira, eta neguan ez, horre euria, kaskabarra, eguraldi txarra dagonean, gimnasioa, eta hor da benetan izardia bota berdena, orain udaran emaitzak izateko eta gutxiago sufritzeko, eta esan daiteke, Zumaiak hori erronka berria zukala Xanti Zabaletan gidaritzapean, eta aurtengo denboraldia hobintza, oso ondo azterketa pasa dutela, ez? Castro estropadaren buruan, Camargo segundo batera, Orio bira, Zumaia irura. Castrori dagokionez, atzo azken luzean bikain aritu ziren, Jimeno eta bere mutilak bi aldaketa egin ditu, Patroi eta prestatzaile den Iker Jimenok, Casas eta Jose Carlos Meno sartu ditu Istriborren. Eta atxedena, David Iglesias eta Sergio Gondrarentzat, pentsa daiteke gaurko ontzia izan daitekela ostegunean ere Donostian zailkatze zaio horretan. Eta Castro estropadaren buruan, Camargo segundo batera, Orio bira, Zumaia irura, denetarik ikus dezakegu gaurko honetan hemen, eta zailkapenean gogoratu, Castro eta Zumaia lasai ditugula, Castrok badu itxaropena gaur estropada eder bat egin eta agian San Pedro gainditzeko oso zaila, 4 puntuko altxorra duelako 8. tokian San Pedrok. Pentsa gaurko egunaren amaieran 9 eta 10 ditugunak ligari dagokionez lanak amaituta izango direla, eta hori datu garrantzitsua da. Hau da, gero playoffa izango dugu Kontxaren ostean, Bermeon eta Portugaleten El Corte Inglés banderan, eta hor 9. eta 10. direnak ez dira lehian izango. Eta Castro eta Camargo parean orain balizara hurbiltzen ari diren neurri honetan, azken 100 metrotan, Orio 2 segundora, Zumaia 3-4 segundora. Garrantzitsua izango da maniobra eta maniobra irteera hori. Segundu pare bat aurretik Castro eta Camargo bi kantabriarrak, Gipuzkoarrak atzetik. Hortxe ditugu, Ziaboga egiten. 5 eta 11, Castro eta Camargorentzat, Orio 2 segundora, Zumaia 3. Ea orain maniobra irteeran ontzi bat, bientzat, Camargo aurretik, Castro segundo batera, Orio 3, Zumaia 4. Hau da orantxe GPS-ak ematen digun denbora sorta, ontzi bateko errentatxoarekin Camargo Oriorekiko. Luis Mari Goiko etxadoko gurekin, Zumaiarren presidentea. Egunon, Luis Mari, eta zorionak zuen helburua, gaur bintzat esan dezakegu, urte hasieran plantatzen zenuten helburua alegia mailari ustea lortu duzu. Bai, eta nik uste du, gaur tranquilo gabela, estropa poloi bat aberriten deun, da ondo bukatzen deun gauza. Urtearen balorazioa, ligaren balorazio azkar bat? Nik uste guretzeko fenomena izan da, hasieran hasi ginean fuerte zamar, puntu gata eta iten, jende gaztigen dukan, eta ez genuen asko espero, baina gauzak ondo indian eakutsi deu, eta nik uste horrek zaulatu dugu. Gakoan non egon da, Luis Mari? Nik uste lan asko induela neguan, bildurgarri, nik aspaldi nik uste lanik egin nahi duen neguan, eta nik uste horre salbatu kiola. Xantiri buruz, zer esan dezakegu? Guri resulta mandiula. Gu Xanti lemesik urtia zuen zantzabilela, entrenadore jarri dela, eta guetzako fenomeno torri da. Ostegunean beste itzordu garrantzitsu bat, badakigu begixiarka ara begiratzen ari zaretela. Zumaiak zer egin dezake ostegunean? Gu gaber estropa hon bat iten dugu, sartxea bak zaila dola, baina gaber estropa bat hona iten dugu, da berze aplikatzen dugu. Eskerrik asko, Luis Mari, eta zorionak berriro. Eskerrik asko. Posik dira bai Zumaiarrak, eta Camargo estropadaren buruan. Castro segundo batera, Orio 3, Zumaia 6,
Eta labur orain Castroko arraunlari baten hitzak ekarriko ditugu pantailetara. Pedro Lazarenak hain zuzen, etxeko gizona esperientzia handikoa. Hor dira bien bitartean oriotarrak lanean. Camargo buruan, Castro 2 segundora, Orio Laura, Zumaia 6 eta hemen Pedro Lazaren hitzak. Así hacemos un poquito mejor que ayer. Así podemos quitar los 4 puntos que nos tiene San Pedro y así podemos entrar entre los 8 mejores. Para 2 últimas regatas. Ya ve la concha que viene. Es mucha popa. No, aquí hay poca diferencia de la 1 a la 4. Es un campo, yo creo que es bastante justo. De los mejores que hay para mí, no tanta diferencia de la 1 a la 4. Hola, pues como viene ahora, pues sería bueno tocarte igual a 2 o la 3, ¿sabes? Y luego meterte a la 1. Si no cambia la mar y eso, como está ahora, sería bueno. Coges un poco bolita y es la que te va a empujar un poquito. Batera markatzen du baipitin bat, txikia da, eta hortan asmatzen Camargoari da. Castrori 3 segundo, Oriori 4, Zumaia 6. Suspertu beharrean dira oriotarrak. Asko dute jokoan badakite, zirte dozarte egin beharra dago. Mimo handiz prestatu dute, gaur lehen ordutik hemengo estropada, baina hemen egun batetik bestera mirariak ez dira iristen eta demoraldi osoko lana, neguko lana, demoraldi osoko estropadetan eginiko lana neurtzen da ligan, erregulartasunaren lehia da hau, eta hasi argi dago Orio Camargo baino hobeto hasi zela. Baina azken estropadetan Camargoren maila ona izan da eta alderantziz oriotarrek arazo handiak izan dituzte. Pentsa ezazue, azken 6 estropadetan Orio 5 aldiz izan da azkena. Eta hori oso datu keskagarria da. Orioren izena, Orioren palmareza kontutan hartuta datu beldurgarria da hori. Bai, azken posto eginda hor esan nahi du estropadero punto bat bakarra eramaten dela eta besteak 2 eramaten dituztela, be aurrekoak besteak gehiago. Eta ikusten da Camargo izugarrizko estropada. Lehenengo luzea Castro buru izan balin bada, Camargo bertati zeukan, ziabogan ondoren Camargo lana hori egin ondoren segundo bat ateratzen naizen Castrori, eta Camargo burua mantentzen ari da, ez? Eta Zumaia, Castro eta Oriore, hortxe, tarte handiagoakin egon dira, baina orain ontzi bateko tartean... Estropada barruan dira, denetarik gerta daiteke hemen. Errentatxoa Camargorena da, baina hutsaren urrengoa da. Segundo bat orain Zumaiari, Oriori 2, Castrori 3, maniobra aurretik. Oso garrantzitsua izango da maniobra txukun egitea. Hortxe Orio. Eta Orio ja lehenengo sartu da, Camargo, Orio, Camargo. Ontzia xuxendu pitin baldenago Camargo, Oriore hortxe da. Camargo, Orio, hortxe da gero Zumaia, eta Castro 4. kaletik azkena da orain irtera honetan maniobra egin eta gero. Orio, Camargo, Orio. Camargo orain Oriori segundutxo bat, Zumaia 2 segundora, Castro 4. 3. luzearen hasieran, oraindik biziri dira oriotarrak, Baserri. Bai, Camargo ziago gobeago eman du eta hor tosta bat edo 2 diferentziakin atera dira, baino hori jokoak ez daude amurre mateko eta borrokan daude, hor bigarren luzean erdiparean edo 5-6 segundore bat zeuden, baino bigarren bukaera horretan ikustu dute lau ontziak ere jo egin dute eta gehien bat Orio, Zumaia eta Castro Camargorekiko diferentzia hori pixka bat jan egin dutela, baina ziabogan aldein egin du Camargo eta berriro ere burua mantentzen ari da, ez? Eta 2 segundo barkatu ibone, Camargo ia 2 segundo Oriori, Zumaia 4, Castro 6. Ez, esan behar nuen Camargoko aurrekalariak ziaboga eman eta baborretik estriborrera pasa dela. Gaur itxasoa eta izia estriborretik sartzen da eta arretaz hili beharko dugu, irutzen baizait, aurrekalari zenbait ebintzat aldez kanbiatuko du. Hemen ari gara ikusten errepikaturik ziaboga. Indarrean zartu da Orio ondo, orain ere hortxe da, segundu bat, 2, Zumaia 4, Castro sufritzen ari da 6-7 segundoko atzerapenarekin. Ea segertatzen den, ezin da burua makurtu, jarraitu beharra dago, azken txampa amaitu eta lertu arte. Dena ematen arraunlariak,
Kamargok errenta du sailkapenean 2 puntu hori eta oraingoz segundutxo bat ere bai 3. luze honetan. Santiago Gutiérrez dauka gurekin, Castroko ordezkaria. Buenos días, Santiago. Bueno, regata de casa, ¿cómo llega el equipo a la regata de casa? El equipo nos ha llegado con bastante moral, entonces la moral que nos la dio ayer, pues el ganar la tanda. Y entonces pues esperemos, aunque en esta segunda ciaboga pues hemos sido los últimos, esperemos recuperarnos un poquito, pero que sí, porque el equipo de moral está bastante bien últimamente. De momento, de la regata que estáis haciendo, ¿qué podemos decir? De la regata que estáis realizando, ¿qué podemos decir? Pues de momento, la regata que estamos realizando, de momento, pues como vamos ahora, los últimos en tanda, pero yo espero que nos recuperemos y a ver si podemos vencer en la tanda y sacar los puntos suficientes para ver si podemos pasar a la segunda tanda. ¿Cómo ves esa lucha entre Orio y Camargo por eludir el descenso? Hombre, pues es una lucha de titanes, a muerte, porque yo entiendo que es un punto o 2 puntos y entonces pues vamos a ver lo que depara la lucha esta. Muchas gracias, Santiago. A vosotros, gracias. Ikaragarrizko burruka Camargo eta Orioren artean, lehia oso zorrotza, Zumaia atzean geratu da 6 segundora, Castro 8. Errentatxoa badu, Camargo 2. kaletik, baina Erne Orio hortxe da parean orain, eta hau psikologikoki oso garrantzitsua izango da Oriotarrentzat. Normalean denboraldi hontan 3. luzean, 4. luzean jetxi egin dira eta gaur eusten ari dira, eusten bakarrik ez, hor parean kokatu dira eta hasi egin daiteke orain Orioko kuadrilla baserri. Bai, esan daiteke Oriok denboraldiko estropadik onen egiten ari dela ia, ez? Baditu hor 6. leku bat ere egina Portugalete kaikuk antolatuzuna, 8. ere bai Camargoko estropada eta Galizigakoan ere, baino hortik aurrera oso estropada txarrak eta oraingoa nik uste dut hilo bizikoa dunez gaur oso emaitza borrokatzen ari dela gutxinez eta hor Camargokin lehia estu-estuan, aldameneko kaletan dira, zaintze lan hori bertatik berta egingo dute eta ikusi egin behar hor Camargok hori dauka, bi punto ditula bere alde eta horrek lasaitasun punto bate ematen du azken estropada honetarako. Nik uste Oriotarren buruan orain bere txanda honetan Camargori aurre hartzea, gauza nola doazen ikusi eta txanda irabazte izan behar dela helburu bakarra, gerokoak. Zuk zeurea egin, zeurea eman, alba da, branka aurretik hartu, noski gero komeni da, segundo batzuk izatea hortartean, baina gauzak nola doazen ikusirik pentsatzen dut une honetan psikologikoki Oriotarrak piztuta izango direla eta keska puntu batekin behar bada Camargo. Badakite 2 puntuko altxorra dutela, baina hau itxasoa da, denetarik gerta daiteke, ondorengo pitxandetan batek ziamoa kaskar bate daki eta hor etor daiteke gero aldaketaren bat, eta bien artean dago txanda, estropada zorrotza, gogorra bien artean, Zumaia 9 segundora, Castro 12, biak oso urruti baserri. Bai, horiek beste borroka batean eta hemen nik uste dute, bai, denak puntua dituzte, sailkapenean aurrea egiteko nahi horretan, baino hemen nik uste dute borroka hemen dagoela Camargo Orio Camargon, ez? Parean doaz, maniobra egitera, euneneko batzuk aurretik Camargo, 15 eta 37, ea orain maniobra ostean zegertatzen den. Camargo eta Orio eta Camargo leian, Zumaia 9 segundora, Castro 12, eta maniobra ostean GPS-ak 2 segunduko tartea markatzen du Camargoren alde. Camargo Oriori 2 segundo, Zumaia 11, Castro 14, orain asmatu behar da, orain lehen olatu txikitsu horiek aprobetsatzen baserri. Bai, 2. luze hori Orioko taldeak oso estropada polita egin du, ikusirik hor ziabogan atzeo zegoela, 2 segundo Castro baino atzeago, eta gero ja denbora berdinean Camargorekin biek buru eginda, eta orain 3. hontan denbora berdinean, Camargo Orio Camargo, eta azken luze hau garrantzitsu izango da, lehen aipatu duguna txanda irabazteak, jokatzeko dagoen txandakon bat ere atzean usteko aukera baduzu, eta Camargorare hori da helburua, txanda irabazi, Orio atzetik eratzea. Orio buruan, Oriok segundo bat Camargori, Zumaia 10, Castro 15, Oriotarrak bizirik ditugu.
Luis Javier Amena bar dauko gurekin, eguno Luisja, azken estropa dago azken luzean, bizirik behintzat? Bai, bizirik baino erdila. Ez da, 2 puntua eta berdizkago Kamargo eta jutze zaitu oso zaila izan. Eixekotan ere, itxura eman ez gestia hobea, ez da? Bai, itxura eman ez obio, baino ez gestia obio. Erreakzioa berandutxo etorri da. Bueno, nik uste dut behar zutela estropa bat itxura askoa itia, eta azkeneko gunen tokatzen bali mazaigu, zengo diogu. Horrela motxean esateko, jetxiera gauzatuko balitz, zer gertatuko da hori? Ez dakit. Nik gutxinez, nahiko garbi dakar, bai jetxi edo ez jetxi, nik utzingo dutela. Ezin da jago. Bueno, Luis Javier, eskerrik asko, aurpegi emateatik gaur ere, eta ea nola bukatzen den estropa. Bale, eskerrik asko zuri. Amena bar jaunaren hitzak hor barruko sufrimendu hori azaldu digu. Hor dira Oriotarrak, Orio eta Camargo. Asko estimatzen ditugu bi arraun elkarteak, bata haundia delako palmarezean onena, bestea apala, igoberria, langilea eta beti gora izkaragarrizko lana egin duena. Hemen salbatu dadila onena, salbatu esan nahi dute playofferako txartelaren jabe bihurtu dadila. Bestea automatikoki jetxiko da eta agian izango du aukeraren bat gero bulegoetan eta epaitegitan hartutako erabakien arabera. Orio buruan, Camargo segundo batera, Zumaia 14, Castro 16. Bizirik dira Oriotarrak, bizirik bai horixe, 2 segundo Camargori, bagoa San Nikolas ontzira. 40 paladarania, Oriokoak. Acaba. Sinistro despida el agujero. ¡Vámonos a la más! ¡Vámonos! 2 segundo, oso urruti Zumaia eta Castro. Zumaia 14, Castro gaur etxean zaleen aurrean. 18 segundora, asko sufritzen la marinera. Orio Camargo, segundu bat horien alde, baina berdeak ez daude amore emateko. 2 segundora igo da berriro errentatxoa. Hortxe datoz, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Camargo. Bai, amaier hontan nahiko dira, amarrekoak eskatu, horregatik hor, GPS-a kronoan aldatze hori, baina beti ere segundo bat bi gehienez, oso lehiak hor bilek dakitelako jokoan asko daukatela, ez? Asko dago jokoan, bainoski. Camargo hortzak estutu eta eusten hori joera sobizian. Txandan aurretik sartzea da helburua, txanda irabaztea gerokoak. Hori leia. Kontua da gainera, bien artean diferentzia txikia bada, Camargo pentsatuko du. Txanda galtzen badut ere, izan dadila euneneko gutxi batzuen tartearekin. Bai, beste inore tartian sartzeko aukerari gabe. Alderantziz Oriok derrigorrez irabazi behar du txanda. Eta gero mirari baten zain geratu. Oriotarren branka aurretik ikusten du, tosta pare bat aurretik Orio. Orio tosta pare bat aurretik. Eutxi eta eutxi Camargo. Txanda Oriorentzat. Orio irabazi du txanda. Eta bien artean euneneko batzuk besterik ez. Hemen dator hirugarren orain Zumaia. Bai oraintxe. Eta Castro laugarren kaletik azken tokian ala ere zaleak gorriz jantzitakoak txaloka 22 segunduko atzerapenarekin. Orio gaur aurrea hartu dio Camargori, puntu bat jango dio, baina gaurko lehiaren atarian Camargok 40 bat zituen, Oriok 29. Badaspadan zain egon beharra dago hemen bukatu arte. Hortxe dira, lehertuta dena emanda txikituta arraunlaria. Bai, dudarik ez dago, irudiak esaten dute guzia, gaur hilo biziko estropada zuten, eta erakutsi dute Oriokoak gai direla, pixka bat agian behanduzko izan da erreazio hau, baina, zai egon behar dugu, oraindik estropadak ez dira bukatu, gaurko ikurrin hau bandera hau ez da bukatu, eta gertatu egiteke norbait tartean sartzea, ez? Argi dago behintzat elastikoa, benetan ohore handiz babestu eta defendatu dutela. Bai horiek baita berdek ere
hori egiten duen kirolariari ezintzaio ezer gehiago leporatu. Beste ondorio batzuk atera beharko dira gero, hor duzue, Arruti Txabola, lehertuta, minduta, protagonisten bilagoaz, 62% ofiziala datoa, 62% azkarrago, hori jo Camargoren aurretik, 62% hor tartean, estropada hontan, beste ontziren bat kokatzen bada, orduan Orio 11garrena izango da. Eta alderantziz, hor tartean inor kokatzen ez bada, Orio 12garrena izango da. Fernando López dauka gurekin, Camargo